jatorri eta kultura anistasuna handia da, gerota handiagoa ere izango da, eta horren aurrean gure herriak posizio bat hartu behar du, eta ez gure herriak. Guretzako proiektu eta ezkerreko independentismoak berak ere posizio bat hartu beharra dauka. Zergatik, herri kohesiori gabe ez dagoelako naziorik, naziori gabe ez dagoelako prozeso independentistarik. Beraz, guretzako estrategikoa da gai hau. Anistasuna, kultur eta jatorri anistasuna ulertzeko moduan asmatu egin behar da, eta anistasun hori kudeatzeko ere moduan asmatu egin behar da. Guretzako kohesioaren ikuspegitik egin behar da hori. Etorri berri horiek guretzako euskal herritarrak dira, hemen bizi eta lan egitera datozen heinean, beraien bizi proiektua hemen egitera datozen heinean.